Kaixo ikusentzule eta ongi etorri egunez egun programara. Gaurko hontan bi gonbidatu berezi ditugu eta zoritxarrez COVID egoera dela eta ezin ditugu platoan eduki eta horregatik Skype bidez elkartu gara haiekin. Alde batetik Oiana Goiogana dago, bera Ela sindikatukoa dena, eta bertzaldetik Edurne Errea Esteilasetik datorrena. Kaixo egunon bioi. Kaixo. Kaixo, Amaia eta Oiana. Bueno, konta iguzue pixkatxo bat zuen arteko harremana noiz hasi zen eta zer bururekin elkartu zineten, eta zer eskakizun egiteko, ez da? Bueno, pixka bat elkartu gaituen gaia, momentuetan elkartu gaituen gaia da pixka bat irakaskuntza hibridoaren arazoak azaleratzea eta honen inguruan hezkuntza departamentu hori eskaera konkretu batzuk egitea, bai. Eta agian Edurne hasiko naiz pixka bat kontestuan jartzen nondik datorren hau, bai? Ze ez da orain sortu den zeo zer, baizik eta pixka historia pixka bat egingo dugu, bai? Bueno, pues martxoko itxialdia etorri zitzaigun bapatean eta prestatuta ez geundela. Orduan, egun batetik bestela, telehezkuntzan murgildu behar izan genuen. Eta hori etzen batera erraza izan. Ze aurrez aurreko irakaskuntzan, errazak diren gauzak eta normaltasunez automatikoki egiten ditugunak, onlineen erabat desberdinak dira eta zailak dira, bai. Orduan, martxoan egun batetik bestera, irakaslek egin behar izan zuten beren kasa murgiltze prozesu hau, bai. Beren lan orduetatik kanpo, beren azpiegitura teknologikoa erabilita, egin behar zentuzten ikastaroak, metodologia eta materiala egokitu, denborak egokitu, eta bar. Eta hau guztia noski ordutegiak mugari gabe edatuz, bai. Telelana etzegolako araututa eta oraindik ere ez dagolako araututa hezkuntzan. Edurne gero udan eta udaberrian, bai, hezkuntzak izan zuen denbora gure aldarrikapenei erantzuteko, baina bere erantzuna izan zen ohikoa, ez da, Edurne? Bai, martxoan, Oianak dion bezala, martxoan gainera etorri zitzaigun, orduan eskoletan eta irakasleetan dereñoek ohikoa duten dedikazio horrekin, ez? Egin zutena izan zen salbatu. Egoera altzen moduan salbatu, dena emanez, ez? Guztia. Gu sindikatu egun partetik, ja mundu mailan zauden albisteak kontuan hartuta, hezkuntzari helarazi genion kezka eta batez ere, joan den ikasturtean egin behar zen bukatu ala nola, baina garrantzia zuena benetan zen ikasturte hau 2020-2021 ongi prestatzea. Albisteek eta dena akzionaren arabera bigarren olatu bat etorriko zen eta hala izan da. Eta etorri izan ez balitz ere, badezpada prestatu egin behar ginen. Eta hezkuntza departamentuak ardura osoa zuen horretan. Udaberria eta uda eduki ditu, eta ez da nahikoa izan egin duten lana. Ikasturtea hasi gara, bai? Zuengana hurbiltzeko joera egon zen, edo nabaritzen zenuten ez dela zuekin kontatzen proposamen edo planteamendu berri hori sortzeko orduan? Karo, hurbiltzeko joera bai, hori da funtzionamendua eta hori da gauzak funtzionatzeko modua, ez? Hezkuntzak hartzen dituen erabakiak beti sindikatuekin adostuak edo behintzat jakinarazita izan behar da, baina naiz eta bilera horiek egon edo negoziazio mahai horiek ireki, negoziatzeko jarrera ez zen egon. Ez dute gurekin negoziatu. Ekarpenak egin ditugu, bai ikasturte hasierako protokoloari eta bai telehezkuntzari eta planifikazio osoari eta ez digute jaramonik egin. Orduan, zuek sentitzen duzue modu batean saiatu zaretela alik eta esfortzu handiena eramaten bire hilera horietara, alik eta errealitatea anitzena erakusi ahal izateko, baina ez zarete entzunak sentitu, ez da? Hori da, pixka bat guk eskatzen dugu negoziazio kolektiboa, benetazkoa, bai, bilera horiek Edurnek ongi azaldu duen bezala, izan dira informazioa helarazteko. Eta guri proposamenak guk hezkuntzari bidali behar izan dizkiogu, baina ez dituzte jaso gure proposamenak, bai? Gure proposamenen atzean, inbertsio beharra zegoelako, noski, egoera berri honen aurrean ezer ezin da egin aurreko baliabideekin, ezer ez da ateratzen doainik, bai? Irakasleek Edurnek ongi aipatu duen bezala ikasturtea bukatu zuten daukaten guztia emanez,
baina, bueno, udara eta udaberria hor genuen ikasturte hasiera presentziala beste modu batetan prestatzeko, bai. Baina baliabideak behar dira hortarako. Inbertsiorik gabe eta baliabiderik gabe ezin da hau aurrera eraman modu egokian. Eta hori da, horren ondorioz, baliabide falta horren ondorioz, gaude gaur egun gauden egoera, bai. Inbertsio eta baliabide falta horrek suposatu du irakasleentzat eta zuzendaritza taldeentzat lan zama eta ardura izugarria gehitu egin dela. Vale? Eta agian pixka bat zentratzeko hezkuntza hibridoan, pixkat ikasturte hasieran hezkuntza departamentuak eskatu die ikastetxei ikasleen hartatze ez presentzialeko plangintzak sortzeko, bai, beren protokoloan. Eta hortarako ez du inolako jarraibiderik eman eta baliabiderik ere. Orduan, ikastetxe askotan, pentsatu dute, ikasle konfinatuak telematikoki hartatzeko modua, irakasleak oraindik eta gehiago zamatu gabe izan zitekela telematiko egitea, ezta? Osea, etxean konfinatutakoak hartatzeko modua telematiko egitea ere, baina, karo, orduan, irakasleek hartatu behar izan dituzte aldi berean, ikasleak presentzial eta online. Eta, hori da izugarrizko bomba bat, bai? Hori da oso zailak kudeatzen. Imaginatzen dut, irakasleen gain ardura asko egonen dela, ze haien helburua da, haien klaseko ikasle guztiek ahalik eta hezkuntza positibo edo baliozkoena jasotzea, eta ohartuko dira momentu batzutan hori ezin dela bermatu, ezta? Hori da, eta hori bada oso asunto frustrantea. Gertatu dena ikastetxetan ikasturte hasieratik da, hitz nagusi bat bilatu behar bada izango litzateke ez jakintasuna, ez? Aha. Ez jakintasunaren gaina, saiatu dena, guztiengana iristen alden modurik egokienean. Orduan, ikasturteko lehenengo egunean Nafarroan jabaziren gela konfinatuak. Hori aurreta lehen hezkuntzan gelasoa konfinatzen zen, eta bigarren hezkuntzan, DBH batetik aurrera, ikasle solteak. Orduan horrek sortu du aldi berean gelako batzuk etxean egotea eta beste batzuk bertan. Eta horretarako instrukziorik ez. Eskola bakoitzak sortu behar izan ditu. Baina, sortzerakoia iraia bukaera zen. Orduan, iraiako hilabetean jendia ibili da, era moduan, bati ongi iruditu zaio, ongi moldatzen delako, bere portatila gelara eraman eta entxufatzea, eta beste batek behar bada ez daki, edo ez du portatilik, edo agian klaseen bateko modua ezin da grabatu. Edo ez da ausartzen ikaslea pribatutasunaren asuntoaren gatik, ez dira ausartzen grabatzera non ikasle batzuk agertuko diren beste baten etxean, ez? Orduan, ez jakintasun horren gainean, izan da pixka bat bakoitzak bere burua salbatzea edo horrelako kontu bat. Orduan, gure partetik, sindikatuen partetik, uste dugu horren ardura hezkuntzarena dela. Guk jasotzen ditugu irakasleen partetik galdera haunitzonen inguruan, tipo legala da nire klasea grabatzea edo ez, eta ez dago erantzunik, ez dagoelako araututa. Hau, eta oso prezedente gutxi daude. Orduan bada horrelako nahasmen handi bat. Gero baita ere, uda osoa izan du hezkuntza departamentuak, ez? Hau aurrera emateko. Ianak aipatzen zuen, guk eskatzen dugun eta berez kalitateko hezkuntza bat bermatzeko inbertsioa behar dela. Orduan, dirurik ez dago. Hezkuntza departamentuaren ardura da hori negoziatzea eta dirua lortzea. Benetan inbertsio bat nahi baldin badugu hezkuntzan, bilatu zazue. Hori alde batetik. Eta beste aldetik, udan zehar, Jimeno eta bere gabinetea aritu da, prensa irakurri baduzue, propaganda hutsean, ez? Chromebookak daudela mundu guztiarentzako, ez dakitzen bat kontratazio, baina gero eskoletan sortu dena izan da kaosa. Hori da. Konfinamenduak egon diren momentuetan irakasleen partetik, ordezkapenak modu positiboan eman dira, erretxa izan da ordezkapen horiek betetzea, edo horren abaritu da COVID-ak ekarri dituela zenbait zailtasun? Horre ere, dudarik gabe zailtasunak izan ditugu, bai. Batetik, ordezkapen irizpideak ez direlako hobetu, eta bestetik, LET edo ATP, hau da, behin-behineko irakasleak kontratatzeko modua ere ez delako arindu, bai? Orduan gertatu izan zaigu, irakasle batzuk ikastetxetara agian iritsi dira, aste bat pasata, bai?
eta handik 3-4 egunetara ja etxera itzuli behar izan dute. 10 eguneko bajaldia bukatu zitzaiolako titularari. Bueno, hori ere arazo gehigarria izan da, bai, dudarik gabe. Eta horren inguruan ere Hezkuntza Departamentuak behin eta berriz salatu dugun arren eta eskatu dugun arren, ordezkapen irizpideak eta ATP-let aldatzeko irizpideak ere aldatzea ez du aurrera pausorik eman eta ez du emateko asmorik. Egoera berri honek ere bai burbuilak momentu batzutan arriskuan jarriko ditu, ezta? Hau da, ez badago ordezkapeneko irakaslerik hurrengo egunerako beste irakasle batzuk aritu beharko dira gela hortan sartu eta atera prozesu hortan, ezta? Claro, honekin gertatzen dena da, ordezkapen kriterioak edo badirela betikoak. Claro, egoera berezi batean ezin ditugu betikoak erabili, ez? Bueno, bat gaixotzen da, abisua ematen du, PCR egiten diote erantzuna, 5 egun gutxienez egoten dira ordezkori gabe, horrek erran nahi du eskolako guztiak pasatzen ari direla. Hori da beti gertatzen dena, baina aurten baja kopurua ez dugu datua zenbatetan handitu den, batez ere baja motzak. Baina izugarria handitu da, orduan noski burbuiak arriskuan eta izugarrizko mugimendua. Eta aparte, kontagioez gain, badela larria, horrek sortzen duen kaosa eta ikaslengan ere batez ere txikiak direnean, ez? Ezin egon hori edo... Beraz, Amaia, aipatu behar dugu orain lan zama bikoiztu eginda. Batetik lan zama irakasleari bikoiztu zaio gela barruan, irakaskuntza hibridoagatik, eta gero bestetik ikastetxean. Bai? Irakasleen ordezkapenak eta ezin izan direnez, Edurnek esan du bezala, garai hontara egokitu, klase barruan duzun lanaz gain, zaintzak ere saturatu egin dira, eta hori... Azkenean irakasleek atera nahi dute aurrera ikastetxea, bai, eta borondatez egin dituzte, hainbat zaintza eta hainbat lan berez etzegoezkienak. Orduan hori, pixka bat iruditzen bazaizu orain, aipatuko ditugu irakaskuntza hibridonen arazoak, zentratu nahi dugu hortan, pixka bat ulertzeko jendeak zertaz ari garen eta zergatik salatu ditugun, bai. Eskolak emateko moduak adibidez oso desberdinak dira, presentzialean eta telematikoan, bai. Guztiok dakigu, baina batzutan ematen du aginderi ahaztu egiten zaiola, eskolak ematea ez dela bakarrik edukiak transmititzea, bai, ikusi behar duzu, ikasleek ulertzen duten, ekarpenak jaso, zenolako lana egiten duten taldean, eta gainera orain, osasun neurriak bermatzeko hainbat neurri berrirekin, jarri musukoa ongi, ez partekatu materiala, komuneratzen nahi baduzu, begiratu aber libre dagoen, bestela eskatu hemen 5 minutura. Bueno, hori egitea aurrez aurre eta aldi berean telematikoki ongi egitea ezinezkoa da. Bai, eromena da, horrek suposatzen du irakaslentzat kriston estresa eta hezkuntza kalitatea beruntz doa izugarriz. Hau da salatu nahi dugun, hau da, bi gauza aldi berean ezin dira ongi egin. Irakasleek egin dute, batzuk erotu dira, beste batzuk, baina zein da emaitza? Emaitza ez da guk nahi duguna. Egin daiteke egin dute, baina hori ez da guk eskatzen duguna, hori ez da guk nahi dugun kalitatea hezkuntza publiko baterako. Bai, hor jarri nahi genuen pixkate azentua. Eta gero, beste kontu bat ere, Edurne bada irudiaren babesa ere ez dela bermatzen, bai? Datuen babesa ere ez da bermatzen. Pixka bat Hezkuntza Departamentuak badakigu aspalditik Googleen aplikazioak erabiltzea bultzatu duela. Ikastetxetan eta etxeetan, Chromebooken bidez, doakoak direlako eta erabilerraza direlako eta merkeak direlako. Baina badakigu Googleek guztiontatik etekinak ateratzen dituela, bai. Eta pixka bat hor jarri behar dugu fokoa ere. Nola ateratzen ditu etekinak? Hirugarren enpresei ikasleen jokabideen datu agregatuak eta ezagutza salduz. Eta hori ezin ditugu begiek itxi horren aurrean. Pixka bat, 3 puntu hauek dira guretzat arazo nagusiak, irakaskuntza hibridorenak, bai. 3 arazo hauek planteatu ondoren, imaginatzen dut gobernuan ere hitz egin dituzuela eta Hezkuntza Departamentuarekin bederen partekatu dituzuela.
Zer espero duzu edo, zer gustatuko zitzaizuen jasotzea epe laburrera gutxienez, Edurne? Ba, begira, gauza hauek planteatuta, karo, orain larrialdi egoera batean gaude, ez? Orduan badira epe motzera beharko lirateken gauzak eta epe luzera behar direnak, ez? Epe motzera orain behar da, oraintxe bertan irakaskuntza hibrido hori existitzen da, ez? Dela bilan aldi berean egitea. Orduan, hori salbatzeko baliabide gehiago behar dira. Batez ere baliabide pertsonalak. Zeren igual du, bakoitzak bere Chromebooka izatea, gero konexio arazo badugu guk bere elkarrizketa hau egiteko kostatu zaigu 3 edo 4 saiakera, ez? Hori 45 minutuko klase batean, pues eske noragoaz horrekin. Orduan, baliabide personal gehiago behar dira, bilan egin behar badira, pues banatzeko, edo elkarren laguntza izateko. Bestela, edo kalitatea jaisten da, edo langilearen orduak haun itzigotzen dira, edo biak. Hori gerta daiteke. Hori epe laburrera. Irudiaren, babesaren kontua eta guzti hau behar duguna da arautu. Arautu edo araua ezagutu eta ikastetxetara helaratzi. Zeren egin dena da ikastetxei erran, ez, zuek diseinatu zuen atentzio espresentzialeko plana. Claro, baina gu irakasleak eta andereñoak gara. Orduan agian laguntza edo pauta minimo batzuk behar ditugu. Noski beste arautzearekin batera hibridoarena grabatu, ez grabatu, arratsaldez bititu, beste norbait kontratatu, eta epe luzera, bai uste dugu, eta horrela helarazi diogu Hezkuntza Departamentuari bere plataforma propioa behar duela software librean oinarrituta. Zeren, Googleek oso pakete ona eskaintzen du, ez? Gainera, martxotik ona jaso dituen datu guztiekin, pues ari da perfekzionatzen bere baliabide paketea, vamos, pues bada munduko enpresa indartsuenetako bat, ez? Ezin dugu Googleekin konpetitu kalitate mailan behar bada, baina ezin duguna da Googleei emanak egon. Zeren, bueno, olakotan erraten da, ez? Produktua doainik denean zuzeu zara produktua. Informazio guztia jasotzen ari dira, eta ez dakigu, ez gara kostiente ze arrisku ekarra dezaken honek epe ertain luzera. Orduan hori zalantzari gabe, epe hori ertain luzera, baliabide propioak, digitalak. Imaginatzen dut zuetako asko kontziente izango zaretela ere, agian gaur egun horrenbertze arazoren aurrean ez dela zerbait kontutan hartzen dena, baina etorkizun batean irakasle hauek arazoak eduki ditzazketela haien irudia publiko bihurtu delako Googleen bitartez kasu hontan, ez da? Edo bederen irudiek erabiltzeko kapazitatea. Bai, honek irekitzen ditu ertza haunitz, irekitzen ditu bide haunitz. Izan daiteke, alde batetik, grabazio personalak eukitzea edo onoren eskura eta horrekin egin daitezken erabilera txarrak, ez? Hori izan daiteke, pues, hau izaten da horrelako ruleta rusa moduko bat, orduan tokatzen zaionari oso kaltegarria izan daiteke. Eta beste alde batetik, informazio struktural hori, ez? Nola ematen diren klaseak, zer ematen den, zeinek diren funtzionatzeko moduak, ez dakit, Googleek hemendik urte batera izan dezake Euskal Herriko ikastetxetako material pedagogikorik onena, dena eman diogulako. Claro. Bai, hori da. Enpresa pribatuen esku uzten ari gara, hezkuntza komunitatearen ezagutza eta ezagutza horren kudeaketa. Eta hortaz gain, pribatutasuna hezkuntza komunitatearen ere. Orduan, hori arriskutsua da. Eta hori ere saiestu behar dugu, Edurnek esan duen bezala, epe laburren ezin baldin bada egin, epe ertainera. Baina epe laburreko gauzak badaude. Epe laburrekoa badago, komentatu duguna, inbertsioa gehituta, kontratazioak gehitu. Bai? Irakasleen lan zama gehigarri hau, inbertsiorik ez eginagatik sortu den lan zama gehigarri hau, pixka bat arintzeko eta hezkuntza kalitatea hobetzeko. Ba, ea poliki lortzen joaten zareten eta entzunak izateko aukera duzuen. Guk entzuten jarraituko zaituztegu eta espero dugu hurrengoan berri hobeekin edo bederen positiboekin etortzea, baina bitartean animo honitz eta ea poliki joaten zareten jarriak dituzuen helburu horiek lortzen. Osongi, mila esker. Bueno, hori espero dugu guk ere. Azkenean, larrialdi egoera honetan hezkuntza oso beharrezkoa da. Zeren desberdintasunak areagotzen ari dira eta hezkuntza da horretarako giltza. Así que guk ere espero dugu. Eta hortan jarraituko dugu lanean jo eta dudarik gabe.
Plazer bat, bikote, zuekin mintzatu ahal izatea, eta gonbidatzen zaituztegu zuei ere ikusentzuleok, nahi izan ez gero, zalantzari baduzue, hezkuntzaren inguruan, irakasle bazarete, Steilas edo elako sindikatuetara deitu, eta haiekin harremanetan jartzera, zuen laguntza edo zalantzak argitzeko. Mila esker. Zuei, gero arte.